Zer da bertxoko sariketa? Bueno, nik uste dut... bertxoko sariketa da gure irratsaio zoragarriak gazteentzako antolatzen duen sariketa bat. Urtero antolatzen dugu eta 3 kanporaketa dauzka eta final bat. Eta oso polita da, ezta? Bai, oso polita da. Bertxoko sariketan dauden bertsolariak dira Euskal Herri osotik etorritako bertsolariak alde batetik eta beste alde batetik Araban bertan Arabakoa bertakoa diren bertsolariak gutxi gora bera erdia eta erdia. Beti ere 25 urte baino gutxiagokoak. Hori da. Ja sartzen hasi direnak lehenguzu bezala ez ditugu onartzen. Bertxoko, hildakoak berpisten da bezan sariketea. Baina bizkaieraz ez du esango kontu hoi. Esto no hace gracia.